Beñat Rodríguez sortzailearekin batu gara Donostiako Lebukoski ederrean argitaratu berri duen Kantu Eskukadak liburu ezagutzeko. Kantuak eta ilustrazioak bat egiten duten egitasmoa da honakoa, musika entzunezik ikusi ere egiten delako. Ni Beñat Rodríguez naiz, All Right Studio atzean daun sortzailea, musikaria ere banaiz, sortzaile pesao bat orokorrian. All Right Studio ideia bezala, o behintzat ideia hartzen du 2016 urtean, 4 urteko karrera bat inda gero ikusi nun nire bokazioa etzela karrera hori, eta orduan erabaki nun diseinuaren aldeko apostu bat itia, eta diseinu grafikoko goi mailako gradu batea apuntatu nintzen, eta gradu hortako lehenengo urtean sortu zen nahi nun Instagrameko kontua All Right Studiona, eta hortxe sortu zen All Right Studio ideia bezala. Gero ni diseinatzaile bezala, 2012 urtean festa batzordeen baitan baten badertzutela kartela iteko, eta hortxe hasi nintzen ere kartel kutre haiek, lehenengo kartel kutre haiek egiten. Kontzertuenak, mus txapelketanak, eta gero hasi nintzen musika taldeekin batez ere haien diseinu aleatorioak edo egiten, eta Rodeon diseinu bat egin nun, uste hori zentzala lehenengo diska diseinatu nuna. Rodeo kontatatu zunekin gustatu zitzaiolako behaiindako halako ilustrazio opari bat, da haien lehenengo diska diseinatu ginen. Da hori izan zen disko edo musikagarekin eukinun lehenengo elkarlana. Posterrak ere izan ditut taldeentzat, ilustrazio solteak ere eskatu izan dizkiate, diskoen gaietaren diseinua bakarrik, kamisetak baita. Diseinatzailea ez ezik musikaria ere bada Beñat Rodríguez. Gitarra jo eta abestu egiten du Artz taldean. Musikak eta diseinuak bat egiten dute bere sortzeranean. Bai, nik usteet beti esaten den behintzat musikari izateak erakutsi dela baita ze gabezi dauden bai diseinu munduan, diseinu munduan ez bakarrik, gabezi asko daude, baina batez ere musika talde bezala diseinu nahi ditugun edo behar dituzun erakutsi izan ditu. Orduan lagungarria izan zait All Right Studioaren proiektua baita garatzeko hartzen parte izatea. Liburu honetan daude talde eta abesti asko izan dianak ni musika zaletu izatearen arrazoia. Eta diseinua eta musika uztartearena, eta bai talde bat hastearena, eta orduan horregatik handia pixkat berezia niretzat. Bezuilak idazteko eskuak elkarrekin sentitzeko, eskuak arriskua txalotzeko, eskuak ta mundu hau jorratzeko, eskuak. Sarean sorturiko ekimena da Kantu Eskukadak. Gerora Gaztezurore laguntzarekin liburu formatoa hartu du. Kantu Eskukadak hasi izan nire proiektu pertsonal bezala dela urte terdi edo, pixkat hori aisialdi moduko gal bezala eta neure helburu pertsonal bezala hamarnaka publikatzen hasi nintzen nire Instagram kontuan eskuak eta musika uztartzen zituzten ilustrazioak.
eta aurreko urteko urrian edo Gaztezulokin kontaktua jarri nintzen pixkat, zerbait nahi zutelatea Durangoko azokarako eta bar, eta aurkeztu nien, proposatu nien liburu nik ilustrazioa ben nauzkala, hortxe zerbait egiteko prest, eta ez dakit izan zen alako planeta alineazio bat, da dana oso ondo enkajatu zuen, eta azkenian onartu zuten proiektua liburu bilakatzea, eta alaxe hartzen zen. Emaidazu eskua eta gertatu zeneko lekura eramango zaitut, baina zuk nahiago dena ederki ikustea begiak itxita. Liburuak 100 ilustrazio jasotzen ditu. Euskara sortzen duten 100 musika taldeen ilustrazioak dira. Euskerak sortzen duten musikariei omenaldi xumea eginez. Hombre, ni musika kontsumitzaile bezala musika euskaldun asko eta euskarazko musika asko kontsumitzen dut. Orduan nik Garbinakan egin nahi niola omenaldi bat euskaraz sortzeko autua egitezun sortzaile horri. Egin nahi niola omenalditxo bat. Orduan nik Garbinakan hasieratik azkenera danak euskeraz izango ziala. Halare bitxia da, porque jende asko esateotanean 100 ilustrazio daudela euskaraz danak, harritu jeia, ez? 100 euskarazko talde danak euskeraz da. Behitzen jartzen bat badea, eske daude 100, baino askoz gehiago daude. Osea, de hecho proiektua jarraitzen du, eskuen kontuak eta jarraitzen du, orduan Garbinakan hasieratik euskaraz izan bertula. Eskuak agertzen dira liburuko ilustrazio guztietan. Lehen marrazkitik azkeneraino elementu hau errepikatzen da moldaera ezberdinetan. Ez dakit, beti da nik eukizan dut eskuekin alako fetitxe raro bat. Iruditzen zaite eskuak diala pertsonen oso atala adierazgarri bat, ez? Bai sentimentak adierazteko, bai espresatzeko moduak, bai ez dakit, violentzia edo ez dakit. Eta iruditzen zitzaidan oso atal jolasteko oso erreza zana. Eta espresioak sortzeko edo gauzak irudikatzeko oso erreza zana. Eta hori, lehenengo ilustrazioa hain nun eskuekin zer ikusazuna, da esan nun, probatuko dut ari ondatik antiraka nola iristean. Zakurgoikikada, diskoen gainean, rock'n'rollak suntziten, jarraitu dezala, ikaragarri bilakatu, ikaratuta egon ordez, bezatu zaitzaten, etzazu biderik eman. Rock'n'rollak hiltzen, jarraitu behar du. Liburuko lehen ilustrazioan Kuraia talderen kantu bat agertzen da. Azken ilustrazioan berriz Oskorri talderena. Tartean, beste 98 ilustrazio eder. Liburuko lehen ilustrazioa Kuraiaren Zebra kantua da. Ez hainbeste ematen du mezuagatik baita, baina gehiago igual musika estiloagatik baita dalako hori indartsua delako, da bai transmititzen dulako sentsazio hori kultura bezalako disiplina batek dakan dekadentziaz baita eta indar hori transmititzen dizulako. Bai, azkena Oskorriren Euskal Herrian euskaraz abestia da. Aproposa iruditzen zitzaidan pixkate borobiltzeko proiektu osoa euskara berari egindako zea badelako, omenaldi badelako, eta modu polita iruditzen zitzaidan ixteko liburua. Liburuaren helburua hasieratik zen talde danak maila berdinean jartzea. Ez jartzia bat bestean gainean, bai hori denboragatik, o famagatik, o arrakastagatik, hasiera batean danak
parekatzia euskaraz egindako musika zelako. Aukeraketa prozesua nola izan dan, musika asko entzun dut aukeratze prozesuan. Barne lanketa potente bat egin dut aurreiritzi asko kendu ditudalako gainetik, hor badaude taldeak nire egunerokotasunean ez ditudanak aitzen, ez dakit, ni oso rock zalea naiz, baina agian ez dakit folk edo tekno zalea, baina sartu ditut folk edo tekno talde batzuk. Eta uste dut, dela ariketa bat, egin beharko gendula, euskal entzule askok egin beharko gendula musika entzuterako orduan. Marrazki bakoitzari testu batek laguntzen dio, marrazkiak testuarekin borobilduz. Gainera, QR kodigo bat dute denek, irakurleak nahi izan ezkero, kantura entzun dezan. Ilustrazio bakoitzaren atzekaldean dator, liburu hortan zergatik azaltzen den ilustrazio hori. Edo niretzat iruditu zaidan garrantzitsua esaldi hori azpimarratzea edo pixkat kontestua ematearren, eta hori pixkat toke pertsonala ematearren edo azaltzen da zergatik dauden aukeratuak talde horiek eta abesti horiek eta esaldi horiek. Ilustrazio bakoitzak azalpenaren azpian daka QR kodigo bat ematen zaituna da hori. Abesti hortara zuzenean YouTubeko link batera edo Bandcamp link batera eta pixkat errazteko irakurleari zerren inguruko azalpena idan entzuten edo esperientzia izateko ez gehatzeko bakarrikan papelean. Gaztezuloren laguntza izan du Beñatek liburu hau argitaratzeko unean. Gaztezulo eta Allright Estudioaren arteko konexio ona agerian utziz. Bai, Gaztezulorekin kolaboratzen hasi nintzen editorial bateko ilustrazioa bertzutelako, da hortik aurrera egin dizkiet pare bat lan. Aurreko urtean baita agendaren kontua da nik diseinatu nien eta iruditzen zitzaidan aproposa zela baita oso feedback ona eduki izan dugu elkarren artean da oso erraz egiten dugu lan eta aurre izan da oso erreza oso jende jatorra dira eta erreza izan da egin lan egin. Aurrera begira sortzen jarraitzen du Beñatek. Kantu eskukadek jarraipena dute sarean, eta egitasmo berriak ere ate joka daude. Allright Estudiokin jarraitzen dut lanian proiektu horrekin. Sartzen dira noizin behinka lan batzuk, Triggerrekin elkarlan bat inberdet. Egia moitzen hor pixkat. Eta eskukadekin nik behintzat, proiektu hau hain pertsonala da, nik segitzen detela eskukadak igotzen, gaur egun jarraitzen dut ez dakitzen bagarrena, joan eunda maikagarrena edo eunda mar eta jarraituko du. Musika badago, musika berria ertetzen du nenean jarraituko dute proiektu honekin.